denbora luze daramat nire marka hobetu gabe. Urte bete. 17 urterekin 1500 metroko proban emaitza ikaragarriak lortu dituen. Gogor entrenatzen naiz. Zer da gaizki egiten dudana? Hemen esaten diote, droga berria da, bilostu ari dut, zuregatik egin dut hori pertsogotan parte har dezazun. MD droga berria. MDaren efektuak. MD hartu beharko nuke? Egia esan, izugarri lagunduko lidake. Baina ez, nik bakarrik lortu behar dut. Ez dakit, zer egin beharko nuke? Veronika neska aparta da. Baina Mireia ikaragarri maite dut. Madril da nire azkeneko aukera. Eta prest nago. Zorte dela aztana. Maite zaitut Mireia. Olimpiar jokoetan parte hartu alizateko marka lortu behar dut. Egun eritsi da. Nire torkizuna zehaztuko duena. Prest nago. Erabaki hartuta dago. Gai izango al naiz?